berria egunkaria bera eta proiektua bera bizirik jarraitu dezan, naiz eta irakurle kopurua mantendu ditugun, jendearen laguntza ekonomikoa behar dugu, zeren alde batetik publizitatearen jetxeen ondorioz eta bestetik diru laguntzen jetxeen ondorioz, proiektua kolokan dago. Orduan, kanpaina bat abiatu dugu Euskal Herrian eta guk Andoainen martxan jarriko dugu hurrengo egunetan, jendearen aportazioa jasotzeko eta gure proiektua bizirik mantendu ahal izateko. Eskatzen ari garena da, bataz beste 100 euro edo 200 euroko ekarpenak urtean, bai talde, eragile, kultur talde eta norbanakoei. Hauek modu ezberdinetan ezatu daitezke, 10 euro hilabetean edo hala ere, edozein kopuru txikia da ere, naiz eta 100 euro iritsi, edozein kopuru hartzen dugu eta prest gaude edozein kopuru jasotzeko.